Zatuko nauia zeruko jaunona. Kantuz eman izatu zomaiten beria. Kantuz atseginekin erran ez egia. Kantuz egin baititut usua frutuia. Kantuz aitotzen ditut ene bekatuia. Kantuz eginen ditut nik penitentzia. Kantuz egin ez geroz munduan sortzia. Kantuz egin behar dut ontsala zizia. Kantuz emaiten badau jenko atrazia. Kantuz irekiko dau xanterrekatia. Kantuz egin dezadan zeruan sartzia.